Ima, hotzaikien da, oleko ontra. Ondo, hotzasko bai, Mikel. Berotu iko gara, gu? Bai. Itzaspertua? Itzaspertua, maizketan bat zertzen da beroldian, ez? Zua, espaldiko lagun ezaguna gara, gu? Bai. Nik uste bidertzean eta Mikel zure ibilbidea paretsu hasi ziala. Gu pixka lehentxo igual deabruak ekin egin genitun paradizko, baina... Zuek lehentxo deabruaz, bai. Deabruak ekaz. Bai. Baina nik horatzen az... Uste, neure autoeko izpena haitzetan izenekoa. Eta zegoen... Lauretan mazortzikoa zaria? Bai. Urduan apurtxo lehentxo bat edan eban. Bai. Baina, nik Gaztelupeko hotxakera joan nintzenean, zuek ja bertan. Bai. Eta nire badira hiru aste zuen bidertzean, erdiko inzitu. Bai, eta ikiston bumba izan zen, ura? Horre egia zen, bai. Bi urte segidan, gu amorratzen, bi urte segidan atezen dituen diskoak, azokan, eta urteetako diska izate zen, Mikel Urdangareña. Bai. Ero ez da sarri errepikatu, baina... Bueno, baina hemen gaude. Hemen gauz, bai. Ez pentsa, noiz pentsatu izan dut, eta ni gaztetan hasi nintzanean, gazte asko bezala, baina nire belaunaldiko asko ez dugu jarraitzen, ez? Bai, ez da broma. Nik ez dakit... Uste dut musikariok eta mundu honetan gabiltzanok joera dekogula proiektatzeko. Ez? Kantu bat sortu eta gaina kantu hori proiektatze duzu. Itzate duzu, ojala, itzal luze aukidaiela eta itzal luze hori proiezio bat dakar bere baitan, ezta? Baina katxa da, 20 urtera proiektatzen. Ez? Eta, bueno, non ikustezu zeure burua ametik 20 urtea? Ja, ezakit, nik uste dut ere, duela 20 urte hasi ginean ere ez genuela uste, bueno, ni niregatik itzingo dut, baina inoiz ez duzu plantatzen hola epe luzera, ez? Daukezu disko hori defendatzen duzu, disko horrekin emanaldi batzu sortzen dira, beste sinergia batzuk, beste jende bat ezagutzen duzu, beste proiektu batzuk, beste disko bat, gero beste... Eta horrela jontzaizkigu 20 urte, ez? Ezakite... Eta gaina kontzientzia handirik gabe, ez? Orain atzea begira jartze geanean orduan hartzen dugu produkzioaren hori, ez? Kontuatzen geha, ostra, 20 urtetan, koño, bueno, barkatu, 20 urte hauetan inditugu gauzak, ez? Gertatzen, nik uste konpartitzen gendula, gogoratze dutena, zuen, gazteagoak ere baginen, eta... Egoera gaseoso batek bizi gintuen, seguro. Bai. Azkenian bizitzan igual jasota egon, ordurako zenbait irakaspen bizitzanak, irakaspen gogor. Baina uste dut egoera gaseoso baten egozela, eferbestente baten, ezta? Urte horiek eta zikerak eta bere baitan eukiten da. Uste dut konpartitzen genduna, nik zuta nahiakaz eta Carloseaz eta bizine bana, oso egoera beretsuan gegozela pentsatu dut. Nik sasoi hartan, eta oraingoa salderatuz, ni bai sentitzen eban entorrela betirako zoz egitea. Hori sentitzen eban, hori beste kontu bada, hori emango doan, ezta? Eta orduko Mikel oso eferrezentea zan. Esan nahi dut, eta eferrezente zauzonean hor ez dago beldurrik, ez dago ikararik eta frakaso ez da inundik behar ertzen. Eta gaina sentitzen duzu, eta bizi duzu. Eta hori batez be bildurrik ez dago erortzeko bildurrik, sentitzen zulako ez dela eroriko. Ez minek hartzen ez tozulako hartuko, ez da. Oengo Mikelek ikusten dago erortzak zein mineiten dagoen. Baina, bueno, aldibidan ez dutzat baliorik entzen, ez da, 20 urte eta gero hemen egotea. Ondino gitarrezkoan eta ondino gitasmoak buruan, eta ondino nori kantatu eukinda, baina badago, alde handi badago, orduko Mikel eta oingoaz. Ez dakiz zeure kasuan zelan gertatzen. Bai, nik uste noski eta hala behar du, ez? Alde hori egon badago, ez?
Oain ja, atza begira hasi dela, ni uste bere garaian ordu hartan Gazteluperekin batera abiatu ginen garaia hartan, ni uste bidertzeanekin da zure proposamenekin, eta nik uste hor zabaldu zala ere beste zerbait, garaia hartan, Gaztelupek ekarri ziola zerbait. Gero pixka difuminatu da, eskaintza zabaldu zen, guk gero beste bideo batzuk hartu dugu, musikak ere bai, baina uste ekarpentxo bat estilistikoki bada ere hor arrakalan bat edo zabaldu zala, eta hortik nik uste etorri diala beste gauza batzuk, hain naiz musika soinukera aldetik, oso estankoak ziren gune batzuk, estilo batzuk, uste hor aitortu bartzaiola pixka bat hori, Zuek bolada horri. Britisagoa zineten, poperaoko harako joera bat nahiko berritzailea hemen Euskal Herrian, eta igual nien entorren gehiago bakarlari traizio horretatik horri lotuago, baina karo, baina beste adin bateko persona nintzen, eta beste iturri batzutatik edan da negoan, eta izan lehike hori ekarri izan abintzat, eta egia da... Gutxu hortan ere, eraberritzea ekarri zuen, zure proposamen horrek ekarri zuen beste aire bat. Beste aire bat, hori esate hostien, nolaiteko aire fresko bat ere ekarri nebala, hori kasetarik esan da, sasoi hartan, eta nolaiteko buma bizi izan gendun geure neurrian, eta herri honek dakarren neurrian, eta baina zuk esan dozunari helduta eta egia da, hor bildu ginela, aterpe horretan, Gaztelupen aterpe horretan, bi proposamen hau bildu ginela, eta epoka polita izan zen, polita izan zen bitartean. Bai, gero beste bide batzuetatik ibili gari zen. Gero beste bide batzuk hartu ditugu, baina polita izan denari ezin jako kendu bere politasun hori, ezta? Nik hori ez tozatu katzen. Bai. Gero egia da, musikaren mundu hontan jarraitu dugu nola edo hala, baina oso posizio ezberdin, zuk bintzat eukidezu aukera momentu batean ogibide bihurtzeko, ez? Guk ez dugu aukera hori euki, baina iritsi zait, ez, zure sormen lan horiekin aukera hori eukitzea, gero zaila da mantentzea pentsatzen dut, ez? Baina urte batzuetan bentsat hori eukitzea gauza handia da, ez? Askotan jendeak ikusten du eszenario batean talde bat o kantari bat usten du hori dira musikaren ogibidea, baina horratzian lan asko dago, ordu asko, formazioa, eta sikira horrek ematen dizu aukera, ez? Zure burua trebatu, zure ibilbidean sakontzeko aukera, ez? Nik ondino ogibidetza dekot, behintzat tabarra bat dekot Gasteizen, baina nire lehenengo iturria zorionez ondino musikati dator. Inoiz taberna bilakatzen bada lehenengo iturria, onartu biko, eta beste erabatea behartu gauzak, eta beste... Baina biak uztartzi dituzu. Bai, elitzadake gustatuko taberna izatea lehenengo euskarria. Asmo batzuk ondo atera ez dien seinale, ez da izango litzak ez, eta apustu bat zen amait, ez dut esango frakasatu, ze hori oso berba gogorra da, ezta, baina ni musikan, ni lan finko bat itxinean, ezta, musikagatik, edo musikaz bizitzagatik. Orain perspektibatik begiratute, eta oraindik ere bai, nik autu bat egin eban, lehenengo eta amak ez eban ulertzen, zeratik itxine eban irakaskuntza, ez eban ulertzen ezinek izenik konpaginatu biak, ez da? Ezinek gitarra jota kantatu eta irakasle izan. Eta esan bai izanik ama baina ez dut gure, ez da, ni musikari izan edo. Horrek paseukan txarma bat, ez da? Eta autu bat, eta duindu nahi neban nire aukera. Kontuz, honek ez dago esan nahi, zuk musika ogibidetzat hartzea, horrek ez dakar berez lan onak egingo dituzunik, ez da? Zuk hori, hartu zen gautu hori eta produzio eskaz batean. Horren arabera ez da etor gero produzioa. Baina badago autu bat, badago profesioan aldeko autu bat,
kontu bat, ezta? Baina gero, horren gainetik edo ondoan dago beste zera bat. Nik hor ikusten eban, zoriontasuna ikusten eban, hemen zoriontzu izango naz. Jo, azkenean ni impostore sentitzen naiz batzutan, zen nik beti izan naiz kazetari eta kazetaria naiz, da gero musikan ibiltzen naiz, nire ordu libreetan eta hori ez. Eta askotan, deitzen dietolako itzalditara. Hori oso berba gorra da, musikari petoa. Bai, baina esan ditu impostore, ofizioaz deitzeiteakoan, ez ez puntuta ino, zu baizeala, musikari bat, ogoi bidez, eta pasioz, eta ni berriz ez, baina bai, nire inguruan beti musikari profesionalak izan ditut, ez? Profesionalak izatet horrela jendeak ulertzen duelako hortaz bizi diala, ez? Eta bai kezkatzen hau, ze baldintzatan, ez? Aritu behar izaten duten, ez? Eta ze zaila da, eta pentsatzen, musikari profesional batek jo dezake proiektu ezberdinetan. Bateri jole bat, o bajista bat, o gitarrista bat, egon daiteke 2-3 proiektutan. Aurpegia jarri behar dugunak, edo gure ahotsa dugunak, gure proiektua, eta hortik aparte ez daukegu. Saxofoia jotzeko zaituzte ditzen, ez? Ikasi beharko genuek ere, noiz. Nik batzutan pentsate dute, beti gabiz deika, lagunei deika, lagun eta ez lagun, baina bai, badakigu haien ofizio honen lastasunaz eta euskortasunaz. Bai, krisi aurretik prekarioa zan, musikariaren hori bidea, baina krisia eta gero, prekaria hori eman da, arlor guztietan, baina musikariengan, eta nik ikusten dut hori inguruan, eta bai da kezkatzen hauen zerbait, kezkatzen hauen zerbait da, eta zaila da, zaila da, eta hor surfeatzen jakin badezu, igual olatu hon bat hartzen duzu, eta hola pare bat urte dituzu, eta konsumitzeko joerak aldatu dira, beste gauza batzuk egiten dira, eta orduan guretzako gure garaian erreferentzialak zian aisialdi edo sormen plaza batzuk edo ezagit gainbera etorri izote dian, edo galdu duten zeukaten... Gertatzea gauza bat. Euskal Herrian, eta Euskal kultura, gu gara estatu honen parte gara, eta Espainiaren kulturaren parte gara haien esanetan, behintzat. Eta, de facto, ere bai. Esan nahi dut, modu gure kultur baliabideak arautzen die aterki zabal baten pean, eta aterki zabal hori estatu espainiarra da. Euskal Herria jasotzen da estatu espainiarran ematen den musikaren, esan nahi dut, erreferenten euneko euna iaia pasatzen dira Euskal Herritik. Mundu ezberdinetakoak, baina pasatzen die, bai antzerkian, bai musika gintzan, bai zean, pasatzen die Euskal Herritik. Alegia guk jasotze ditugu. Baina Euskal Herrian gertatzen den, ez dakit, produzioa eta musikan adibidez, ez dago estaturako bide hori egiten, ez dago zea bat, ez dago truke bat. Gu horregatik, eta gu behar dugu gure ekosistema bizializateko. Eta uste dut agintariak ez direla konturatzen, lehenko tain, bi norabide hortako zer hori ez da hola, amendik bai pasatzen dela, kanpotik pasatzen dela, baina gu, salbuespen, eta tarteka egin ditzakegun txangoak enduta, guk bizi irauteko behar dugu gure ekosistema honek nolabait elikatzea. Gu elikatzea, ezta? Nien horren aldeko esan nahi uste gure ekosistema mundua izan marko litzatekela. Alegia, Madrilen be, sosak irabazteko aukera izatea, eta inkuso munduan topatzea, ezta? Zer jan eta nori kantatu eta zeinek guri entzun, eta uste dut hori izango litzateka geutzako mundurik sanoena. Baina bien bitartean guk ekosistema behar dugu gureaz beste iruntxiko gaitu. Iruntxiko gaitu. Eta nik uste lehen globalizazioarekin, ikusgarritasunean ere oso paradoikoa da, adibidez internetekin eta hemendik aurrera gure kantuak ere Mexikon entzun daitezke, lehen ozan banaketa fisikoa zan, zure diskoa etzan hemendik atatzen. Sarearekin, internetekin egia da, momentu batean zure kantuak iritsi daitezke munduko dozein tokitara. Baina ze gertatu da, azkenean
ekosistemaekin lotuta dago ere. Erori dira olako momentu batean bazeuden gune batzuk nun, oraindik mantentzen ziren, bereizten ziren gauzak edo, zekin nola esplikatu. Eta orain ez, YouTubeen konsumitzen da musika, ez? Eta gazteek ze konsumitzen dute YouTubeen, orduan, eta nun dago hor ikusgarritasuna euskal musikarena, eta nola lortu daiteke hori, ez? Eta gero, badiru digu hemen kargu eske ari gala politika jendeari, ez? Eta berei dagokien aldetik, noski, ez? Baina jendea ere eta gu aldatu gara ere, ez? Ni adibidez, kontatu dizut, duela 3 urte Gipuzkoako herri txiki baten, ez dut izena esango, kilometroak festa bukatu zanean, sartu ginen hango herriko tabernan. Eta jarri zuten Enrique Iglesiasen abesti bat, relotoi bat. Taberna beteta zen, taberna osoa kantatzen, memoriz abesti zuten. Eta netzako hori izan zen klik modukoa zen. Nik entzun da nekan, reggaetoia, edozein tokita, gune batzuk, ni badakit nun entzun dezakea nire gustoko musika edo, eta ez bakarrik euskal musika. Taberna batzutan ere bat zeuden, hemen British musika jartzen dute, gauza horiek ere difuminatzen ari dira, ez? Eta horret esan, momentu batean, ikusten nahi naiz hor ere ari garela urtzen bezala, ez? Gure referentziak izan diren gune batzuetan, ezakit euskal musikak zetokia duen, ez? Eta hor ere sartzen da, hori, ez? Zer nolako, bizimoduan zer nolako aldaketak ematen nahi dian, eta nola nozitzen ditugun, baita hemen ere, alegia, ez gala besteak bezain, ez gala ez berdinak euskaldunak, besteak bezain bestekoa gara. Eta ondo, iruditzen momentu baten ona da, reggaetoia sartzea eta jendea beldurri gabe eta prejuizioak erortzea eta prejuizioak galtzea ona da. Euskal Herriko lonjetan hori entzuten omen da. Eta momentu batean jendeak hori abeste ondo iruditzen zait, baina era berean horrek txamponaren bestaldean dakar, ostia da, eta gureak izan diren referentzia goiek, nun daude ez? Baukagu erantzukizun bat. Herritar bakoitzak daukan zer hori, baina geuk, nik niri buruari ziotzat leporatu zentzu hortan, nik sinisten dut. Ni ondino optimista naz, baikorra naz, defektu hori daukat. Baina baikorra naz. Esan nahi dut, esatut, segatiza baikorra naz, jaiotzez baikorra egin indutelako. Ez elementu asko direlako zu baikorri izateko, ez da, lehen esan zuten lez, uste panorama ez dela. Eta akordatzen naiz, hori bakarlari gisa hasi zinela emanaldi batzuk emanaian, da gero luzatu zitzaizula desente, hori kriston sorpresa izan zen zuretzako, ere, ez? Oso gustua zeunden, eta musikaria ja galdezka zenituen, eta zukalare. Eta enituen faltan bota denbora luze bat, ez? Ez da izaten tema erosoa jentzat be, ez da? Humorea baukagu hortako eta gehiago baina egi da. Ze polita da nolako sorpresa gartzea, ez? Ez zu, nik eneukan argi ganean nola teako zan, eta eneukan guztiz argi nola manejatuko nintzen nibe diskurso oso bat eiteko, diskurso oso bat, kantaldi oso bat. Hasi eta bukatu eta bai, sorpresa oso atsegin hartu neban. Ze bai, azkeneko urtuetako eta parentesi eta politinetakoa sortu neban, ez da, eta sortu izan. Eta ni oso gustora, jende aldetik sekulako erantzuna, ni harrituta geratu ginen denok, ez dakit nobea, salako, ze justu pentsaten genuen, akaso alako proposan batek txoko bilduagoak edo ekarriko zituela, ez da, eta justu kontrakoa gertatu zen. Eta askotan bezalantzan jartzen zaitu ez da, Jesus, ligero ekipaje, hartu genuen benetan ekipaia ligerona, hartu leikena, eta askotan justu kontrakoa egitasmo potente bat hartzen zu, eta sekulako saltzatan eta urra honditan sartzen zen, ez da? Hor zer pentsatu emote hotzu, eta horrek tarteka biratzozatenik, zeharka biratzotzat bakarkako zera horri eta zatotzat, Jesus, zan txarra hori, Errepikatuko duzu berriro. Nik uste hori teori irekita, betirako irekita geratu dela, ez da? Ez dakit gauza hola akotatzeko moduan beste jira bat.
Baina kanpora ateratzeko adibidez oso erresa da. Bueno, erresa, ez da ezer erresa, baina zait askoz harinagoa. Ni gustora ateratzen naz, kanpora bakarrik gustora ateratzen naz. Claro. Bildur barik esan nahi dut. Zaitzen naz dakidena egiten eta ez dakidena ez egiten. Eta, baina, batez ere, arazoa zen lekura, baldintza baldin badagoz, zu bakarrik ondo aritzeko, oso importante da. Kontua ez da bakarrik joatea, baizik eta egongo zaren leku horretan baldintza egokiak eukitea zu bakarrik gustora aritzeko, eta jendeak zu bakarrik ondo entzuteko, esan nahi dut. Hori importantena, kanpoan eta hemen. Baina bakarrik joatea sari garela, nik uste dut hoxe dela, ez da. Lasai joaten az, balin badakit ara noan lekure, bueno, hor zainduko dabe, proposamena. Gero, nik ez dauket joerarik bakarrik aitzeko, beti talde baten babesean, igual izaera kontua izango da, ez? Baina, sensazio hori bitxia izango da, ez? Zu zaude bakarrik? Entzun aurretik irakurri neban Don Inorrezeko bakarkako egitasmo barria. Kantua entzun aurretik, uste neban bakarka hariko zinela. Bai, eta batzuk ulertu dute hori, bakarlari gisa, eraman dute... Baina ezer entzun barik, esan nahi dut. Entzun neban eta edo irakurri neban, edo entzun neban berria, kantua entzun da ikusi neban, ezin jela zu bakarka. Banda batekin, bai. Banda batekin, behintzat diskoa, ezta? Baina bai ikusten zintu da nik behintzat. Zuk igual ez duzu ikusi, zeure buru, baina nik ikusi zaitxu. Titularra irakurri dut. Nire burua berrasmatu dut Don Inorrez egitasmoa. Esan nahi dut, berrasmatzera behartu nire burua edo alako zozer irakurri dut. Berrasmatu hitza ateatzen da. Eta egia esan entzuten da Don Inorrez eta hor berrasmaketa bat ikusten da. Bai, jo, eskertzi dizut. Eskertzi dizut asko. Zautzu lehenago eta estetikoki beste... Eta estetika oso importantea da, musikan. Estetika, ia dena da. Alegin hori badago, diskoan, ez? Beste zerbait egitearena. Baina galdera, zeratik sentidu zu berrasmatzeko? Bai. Ba ez dakit, zetanok abiz behar den. Petxete naturala dala, ez? Zue ontzea bidertzanen 18 urte, eta beste proiektu berri bat jarri nahi dezu martxan, eta nola edoala bereiztu nahi dezu. Bizet baduela bere logika, ez? Eta enpeinua hortan jarret. Ez dakit asmatu dudan guztiz, baina intentzio hori badago, eta eskertzen dut, opinio hori. Galdera da, berrasmatu behar hori bakarrik dator, bidertzanetik ezberdintu gura izanetik, edo beste zoze dagoen. Eta beste kezka musikal estetikoak ere baditugu, eta horiek ere lantzeko aukera emate digu, ez? Bidertzaneko txaketak enduta, ez? Beste berri bat josteagoaz, josi dezagun beste modu batean, ez? Hori, eta ze sentitzen da, halako lehengo jaka utzi eta jaka berri bat jasteagoan, eta... Oraindik estreinaldian gaude eta orain pixka eta arraro, baina pozik jaka berriarekin eta bide luzea egiteko gogoz. Nik opa dutzut lan asko gozatu dizula, ekarri ditzula momentu hon asko, zelan baiteko zoriontasuna, dirue alba da, ere bai, zoze. Behar da, diskoa pagatzeko eta bizitzeko.
Eskerrik asko, berdin, Mikel. Eskerrik asko, plazerra.